Arratsaldeon denoi, eta ongi etorri izan zaitezte Beasain Kirol Sariak gala honetako 5. edizio honetara. Jakinak diren arrazoiengatik iaz ezin zen gala hau burutu eta aurten itzuli gara. Itzuli eta gainera aurten beste salto erraldoi bat eman dugu, zuek agurtzeaz gainere YouTubez ikusten gaituzten, zuzenean ikusten gaituzten ikusleak ere agurtzen ditugu hemendik. Zuek ere bihartik aurrera edo saio hau bukatzen den momentutik aurrera izango duzu ikusgai nahi baduzue Beasaingo Udalaren kanalean gala hau. Gala honen helburu nagusia Beasaingo eta Beasainen kirol alorreko jarduera bultzatzen, sustatzen edota emaitzetan nabarmendu diren pertsonen eta erakunden aipamen berezia egitea eta jendaurrean esker ona adieraztea da. Kirolaren balioak zabaltzeko helburua ere bete nahi du ekitaldi honek. Bizikidetasunean oinarritzen den kirola bultzatu nahi dugu eta elkarlanean oinarritzen den auzolana balioetsi eta sustatu. Kirolean zabiltzaten on ilusioak, ametsak eta emozioak elkarrekin partekatu nahi genituzke. Ea belaunalditik belaunaldira balio hauen transmisioa lortzen dugun. Jardunaldi hau denontzako aberasgarria izatea espero dugu. Buenas tardes y bienvenidos a todos y a todas a esta quinta gala de los premios del deporte beasaindarra Beasain Kirol Sariak. Tras el vacío por motivos de sobra conocidos del pasado año, estamos de vuelta y este año además retransmitimos esta gala por YouTube, por el canal del Ayuntamiento de Beasain en directo y nada más acabar pues esta gala podréis también, los que estáis aquí, volver a verla. Un acto cuyo objetivo principal es reconocer, agradecer y homenajear públicamente la labor desempeñada en el ámbito del deporte por las personas y entidades en Beasain y o de Beasain. Este evento pretende cumplir también con el objetivo de difundir los valores del deporte. Queremos impulsar un deporte de convivencia y poner en valor y fomentar el trabajo y la colaboración entre personas y entidades. Nos gustaría compartir las ilusiones, sueños y emociones de los deportistas y conseguir transmitir estos valores de generación en generación. Esperamos que este acto sea enriquecedor para todos. Beasaingo Udalak sortu eta bultzatzen duen sari emate gala honi atariko hitzak Beasaingo alkateak Leire Artolak jarriko dizkio. Arratsaldeon eta ongi etorriak izan zaiteztela Beasaingo Kirol Sariak ekitaldi honetara. Lehenik eta behin, eskerrak eman ekitaldi honetara gerturatu zeratenei eta zuen konpromezuak alde batera utzita gure deialdiari erantzunez ona bertaratu zeratenei. Nik hemen 3 ideia azpimarratu nahi nituzke aurreneko lehenengo hitz hauetan. Lehenik eta behin da, pandemia malapartatu honek zerbait agerien utzi badigu da kirolaren balioek, baloreek duten garrantzia. Talde izatearen garrantzia, disiplina, osasun mentala eta fisiko ona edo egoki eukitzaren garrantzia, erronka berriei aurre egiteko zailuta egotearen garrantzia eta hori guztiak kirolak bermatzen du. Horrekin batera ez nintuzke atzean utzi nahi, kirolari ororen atzean dauden lehenik eta behin sanitartekoak, baino baita ere hainbat eta hainbat bolondresak, nun izkutuko lan hortan egiten duten egoki lan hau aurrera egitea. Nolabait auzolana da gure izaeraren nortasunaren ardatz nagusietako bat, eta horren aurrean hori aldarrikatu nahi nuke, nolabait eskorrona adierazten nahi nuteke, eta esan nahi nieke bejon deizuela, bai euripean edo bai hotzean dana dalakoan, zuen lanarekin kirolari ematen diozuen laguntzagatik. Eta azken eta 3. ideia aipatu nahiko nukena. Azkenean zuek, kirolariak, Beasainen izenean jarduten dezue. Eredu zeate, datozen kirolarientzako eredu izango zeate. Eredu bai balore honetan eta bai balore txarretan. Hau da, galtzen jakitea bezain garrantzitsua da irabazten jakitea. Eta hortan jakin edo behintzat transmititu nahiko nizueke konsiente izatea gustatuko litzaidakela zuen hainbeste maite duzen kirol hori praktikatzen dezuenean eredu zeatela
etorkizuneko kirolari guztientzat. Beraz, mila esker, eta disfrutatuko dugu gala honetaz. Erderaz hitz batzuk esan nahi nituzke. En primer lugar, buenas tardes y agradecer a todos por haber venido. Y mi agradecimiento porque al fin y al cabo habéis acudido a esta invitación que os hemos lanzado y estáis aquí y esperemos que pasemos un rato agradable. Tal y como he comentado en euskera, quería transmitir 3 ideas. La primera de las ideas es la importancia de los valores del deporte. En esta pandemia hemos podido demostrar, o se ha demostrado más que nunca, la importancia de los valores del deporte. Esa pertenencia al grupo, esa disciplina, la importancia que tiene la salud, tanto mental como física, la adversidad ante las dificultades, y eso todo lo transmite el deporte. Como segunda idea, quería transmitir la importancia del apoyo del entorno, porque detrás de todo deportista está la familia, están los amigos, pero también están todos esos voluntarios y voluntarias que con su labor hacen posible la práctica deportiva. Es nuestra seña de identidad, lo que en euskera denominamos auzolán. En tercer y último lugar, quisiera comentar la importancia de transmitir vuestra procedencia. Al final, sois de Beasain y sois ejemplo para esos futuros deportistas, con lo cual, al practicar y transmitir esos valores es fundamental y me gustaría que tuvierais consciencia de la importancia que tiene, tanto para lo bueno, para lo malo. Besterik gabe, hauxek izan dira nire hitzak, eta galaz gozatzea espero dut. Mila esker. Eskerrik asko Leire, eta gaurko gala nola zatituko dugun, nola banatuta dauden sariak eta azalduko dugu aldugun bezain azkarren. 2 atal izango dituzte sari hauek, batetik aipamen bereziak, urteko kirol sariak eta urteko kirol sari hoietatik sari nagusia izango dena, eta beste alde batetik ohorezko udal sariak, bai? Lehen atalean aipamen bereziak eta urteko kirol sariak banatuko dira, eta hor 4 sari nagusi aurre ikusi dira. Batetik emakumezko kirolariari edo kirol taldeari saria, gizonezko kirolariari edo kirol taldeari saria, kirol jardunaldiari saria eta erakunde babesleari saria. Epaimaiak saridun guzti hauek izendatu ondoren, hauen artetik erabaki du zein den 2021ko sari nagusia. Gaurko ekitaldiaren amaieran jakingo dugu epaimaiaren erabakia zein izan den. Ohorezko udal sariei dagokionez berriz udalak 3 sari ematea erabaki du eta sari postumo bat. Kirolari olimpikoak izan diren 3 beasaindar elkartzea guretzako gaur historikoa da. Eta sari postumoa Roberto Turrientes Turrizenaren seme-alabei emango diegu. Brevemente, recordaros que los galardones de esta gala están divididos en 2 partes. Por una parte, los reconocimientos, los premios anuales, y de ellos el premio principal, y por otro lado, los premios de honor y el galardón póstumo que se entregará hoy. Urteko kirol sarietarako herritarrek proposatu dituzte sari bakoitzerako izangaiak. Izendatuen aniztasunak eta mailak adierazten digu zein den sari bakoitza eskuratzearen meritua. Ez dira bakarrik balioetsi gaitasun izugarriak dituzten kirolariak, baita saiatzearen poderioz maila duina eskuratu dutenak daude tartean. Hautagai guztiak dira merezimendu handikoak. Epaimaiak herritarren proposamen guztiak aztertu ondoren, 2021 urteko kirol sarietarako sarituak aukeratu ditu. Hauek dira 2021ko urteko hautagaiak.
Hauek izan dira 2021ko hautagaiak. Estos han sido los candidatos y candidatas propuestas por la ciudadanía. Eta aipamen bereziekin hasiko gara. Kirol sarien epaimaiak hautagaiak aztertu eta aipamen bereziak eta urteko sariak izendatu ditu. Aipamen hauen helburua Beasainen edo Beasaingo kirolarien urteko lorpenak omentzea da. Kirol sarien epaimaiak 2021 urtean ondorengo aipamen bereziak izendatu ditu. Lehenengo aipamenaren saria ematen, Leire Artola, Beasaingo alkatea izango da, eta aipamena Gipuzkoako eta Euskadiko softballeko txapeldunak izan ditugunei doakie. Beasain herriaren izena harro zabaldu dute, campeones de Guipúzcoa y de Euskadi de softball, siendo magníficos embajadores del pueblo de Beasain, caribeños de Beasain softball elkartea. Saria jasoko du Leo Peñalo Santiagok. Unas palabras. Buenas tardes. Mi nombre es Leonardo, soy representante de los caribeños de Beasain. Este año ha sido muy bueno para nosotros y esperamos que el próximo año sea igual o mejor. Queremos seguir fomentando también el deporte con los críos de la escuela para que tengamos una cantera como la tienen también los del fútbol. Nada, gracias por este reconocimiento, Esquericasco y Gora Beasain. Urrengo aipamen berezia, banatzen Beasaingo Kirol Elkarteko ordezkaria izango da, Izaro Garmendia, zuzendaritzako kidea, eta aipamena Beasaingo harrobian azitako pertsona batentzako izango da. Gaur egun, Andoni Iraolarekin bikotek tekniko aparta osatzen du lehen mailako futbol ligan. 2020-2021 denboraldian, Madrilgo Rayo Vallecano lehen mailara igotzea lortu zuen. Aurretik ere, Mirandesekin Errege Kopako finalerdietara iritsi ziren. Etorkizun handiko teknikari aparta dugu Unai Mendia. Eskerrik asko. Izerritan hau, uste nuen udaletxen zala, eta ju nahi zudaletxea, eta esprinen etorren ez, eta bain izerritan hau, sentitzen da, baina, bueno, erderaz jarritu barde, porque nik uste hemen badola pertsona bat euskeraz ez dakina, eta jarritu erderaz. Burua torren zaitena, da dar las gracias por el reconocimiento. Llevo ya 3 años viviendo fuera de casa y da gusto venir aquí, que se acuerden de ti, que te den un reconocimiento, que te dan un reconocimiento, y bueno, seguiremos dando guerra a ver si me llamáis más veces. Así que, Eskerrik asko Unai, urrengo aipamen berezia ematen Elena Ruiz izango da Beasaingo udaleko herritarrak arloko batzorde burua eta kirol zinegotzia. Aipamen hau, arku tiroketak Beasainen 30 urte bete dituelako da aurten. Ibilbide luzea eta oparoa izan dute kirol jarduera hau sustatzen. Horrela jarraitzea opa diegu. Beraz, aipamen berezi hau Antzizar Igartza arku tiroketa klubarentzat da. Saria jasotzen, 3 bazkide fundatzaile, Juanito Imaz, Miguel Rial eta Ander Teieria. Zuena deitza. Ez da bila, a ber, bai, bat. Atxaldeon, eskerrik asko sarengatik, bakarrik esatea ia urte pasatu dela,
irudi batzuk ikusi ditut eta barruti zerbait motu zait. Gogoratzen naiz duela 30 urte etorri zan, oain ikusten duten Amaia Andres, bere mutik izanakin Juan Carlos Holgado, gogoratzen zea, ¿te acuerdas cómo vinisteis a inaugurar la sala hace 30 años, cuando era olímpico, medalla de oro olímpico Juan Carlos Holgado? Y entonces, viendo la trayectoria que hemos tenido hasta ahora, 30 años, luchar para poder conseguir tener otros 30 años más. Este año me inicio como presidente del club y haré todos mis esfuerzos por intentar sacar otros 30 años con la ayuda de todos los que hemos estado hasta ahora. Gracias por... Hala bedik, hasi zea, beste 30 edo gehiago behintzat arku tiroketak jarrai dezala Beasainen orain arte bezala. Hurrengo, aipamen berezia Sonia Reyesek emango du 2019 urteko sariduna eta aurtengo epaimaikidea. Eta aipamen hau kirol talde batentzat da, Covidak kirol elkarten lana batez ere nabarmeki baldintzatu duelako, garai gogorrak izan dituzte klub guztiek. Aipagarria da oztopo guztiak gainditzen aurten emakumeen futbolaren sustapenean klub honek burututako lana. Berdintasunaren eta ekitatearen alde egindako lan hori, Goierri Gorri Futbol Kluba merezi du. Saria jasotzen Jose Ignacio Lasa, Goierri Gorri Klubeko presidentea. Bueno, arratsaldeon, denoi. Bueno, denik aurrenetik eskerrak, Beasaingo udalari, sario emateatik. Bati, asko estimatzen da, horrako sarie, banatzen, Goierri Gorri pentsatzea ez. Bueno, 6 urte damatzeu, 6 urte klub, Goierri Gorriko proiektu honekin, egia da, gutxek ematen duela arpegie, baina lan hau denona da. Denon artean egindako lana bada. Bai Goierriko klubak, bai udaletxek, bai enpresak, bultzatzen duenak proiektu hau aurrera emateagatik. Guk berriz setxuko du Goierriko emakumeen futbola lanen, goratzen eta gure lan hori da, gure setxuko du. Beste ez. Hurrengo saria, aipamen berezia, Iart Azpiunzak emango du aurtengo epaimaikidea sari hauetan. Saritua Beasaingo BKL-en hasi zen eskubaloian 15 urterekin kadete mailan, 4 urte egin zituen herriko eskubaloi elkartean. Ormaiztegira joan zen eta bertan 4 urte pasa ondoren Eibarren beste 8 urteko aroa osatu zuen. 2015ean urte horretan itzuli zen berriro Ormaiztegiko taldera, guztira 25 urtez izan dugu eskubaloiko jokalari. Bidean, belaunetako 2 ebakuntza izan ditu baita ere. Maila herrikoian ibilitako kirolaria dugu, baina maila goreneko arrakasta lortu duena. Arrastoa utzi du belaunaldi askoren katebegi izan da. Eskubaloiaren, arrobiaren maisu eta bidean lagun ugari egin ditu. Txalo artean aurten erretiratu da Mikel Larrañaga, Larra. Bueno, arratsaldeon lehen bizi danoi, eta eskerrik asko, bai udalari, ez, eskubaloia pixkat holtza gainean jartzeko, nola pixkat
kirol txikixego badugu, ez da, beste kirol arten, baina, bueno, akordatu izana, nola hasi hemen eskubaloian, eta, bueno, nire kilometrok eta kilometrokin, eta erretiro hartuta gero, aipamena, eskertzeko da, ez? Asko laguntzen du, hainbeste urtetan lotuta egontzean kirol bati, azkenengo momentu agur esaten diozunen, ez dakizu noiz etorriko da momentue, burutik gauza asko pasatzen zizkizu, egun eritsi izan, eta beda, urtea bukatzean, olako rekonozimentu batek, oindik gehiago laguntzen du, eta errezago esatezu, kitxo, beste garai berri bat hasi da. Eta, bueno, aipamen txiki bat pixkat baita, etxeko noski ez, bai emaztea, bai seme alabak, eta noski, aita eta naia. Gure aitare eskubola izale izan zen, bere garaian, nire izan naiz, eta atzetik anaia ere hor dabil, así que, bueno, gora eskuboloia eta eskerrik asko Beasain. Eskerrik asko, Mikel. Bueno, hurrengo saria, siguiente galardón, lo entrega Amaia Andrés, aurtengo kirol sarien orezko sariduna, premiada dentro de los premios de honor. Aipamena, adineko herritarren ariketa fisikoa sustatzeko ondo izan ibilbide osasungarrien sustapenean, emakumeen txirrindularitzako igartza sarian eta emakumeen saskibaloiko Euskal Kopako antolakuntzan eskainitako lankidetza goraipatu nahi dugu. Hau da, voluntarioen lana, emakume voluntarioen lana. Eta elkarlan honen, edo elkarlan ereduaren saridun dugu, Asmube Beasaingo emakumeen elkartea. Honen izenean, Ana Aslak jasoko du saria. Arratsaldeon, Asmuberen partez, kirol arloan parte hartzen duzuen pertsona guztiei guk eskerrak eman nahi dizkizugu. Eta beste alde batetik, como pensamos que nuestras chicas, todavía por ser pocas, tienen unas dificultades añadidas para organizarse y poder competir, queríamos dirigirnos a ellas especialmente en este momento para ofrecerles nuestra ayuda en todo momento y colaboración en cuanto nos la pidan, en la forma y manera que podamos. Así que, eskerrik asko guztioi. Hurrengo saria ematen, Unai Mendia izango da, Madrilgo Raio Baiekanoko entrenatzailea, torri Unai, eta aipamena herriko futbolari batentzako da. Loinatz futbol zelaian txikitatik hazitakoa, aurra zela iritsi eta benetako gizon gisa irten dena duela gutxi. 10 urte bederen lehen taldean ere egin ditu eta Beasain Kirol Elkartearen 11 bizipen izandakoa eta bizitakoa. Talde gizona azken batean, eta 3. mailako taldeak izan duen bertako azken kapitaina ere badela esan genezake. Eskuzabal eta eskerronekoa errespetatua eta aurten erretiratu da gure kapitaina Aritz Imaz Isku. Atxaldeon, eskerrik asko aipamen hau emategatik eta eskertu baita hemen zaudeten guztioi, eta batez ere Beasaingo futbol taldei horre oteko aukera eman ditelako urte askotan, asko disfruta betela, eta gero beste aipamen txikia baita nire familia osoi beti horrondalako. Eskerrik asko da noi. Futbolarekin jarraitzen dugu, harritzekoa saria, oraingo honetan Harri Garmendiak emango du, aurtengo kirol sarien ohorezko saridunetako bat. 1960 urtean Sanse taldeak Figuerasen futboleko 2. mailara igotzea lortu zuten. 60 urte behar izan ditu berriro, 2020-2021 denboraldian, zilarrezko mailara itzultzeko, oraingoan Algecirasen. Sanse taldearen igoeran, Xabi Alonsok zuzendutako taldean protagonista izan ditugu 3 beasaindar. Ez da gutxi. Talde lanaren saria
beraientzat, eta eurak Aritz Aldasoro, Beñat Turrientes eta Imanol Galarreta izan dira. Azken hau ezin izan da etorri, baina bai Beñat eta Aritz, beraz etorri saria jasotzera. Txaldeon danoi, mi esker Beasaingo herriri eta Beasaingo udalai aipamen honengatik. Guretzat hain garrantzitsua izan zen igoera baten, Mikelek esan duen bezala hainbeste urtetan gertatu ez danen, eta gaina talde hortan 3 beasaindar izatea oso garrantzitsu eta hunkigarria Beasain bezalako herri batentzat. Eta mi esker Imanolen partez baita ezin izan dola etorri, Beñaten partez eta nire partez eskerrik asko dani. Eta aipamenekin bukatzeko, azken aipamena, azken saria, emango du Eneritz Martinek, 2019 urtean, saridun izan genuen eta ekitaldian, bertaratutako denok bere energia eta maisutasuna jaso nuen. Etorri Eneritz, ze hurrengo aipamena urtean zehar emakumezkoen saskibaloiaren sustapenean klubak burututako lana txalotu behar dugu. Emakumezkoen saskibaloiko Euskal Kopa, LFB, txapelketa triangularra Beasainen antolatu dute aurten arrakasta handiz, lan bikaina burutuz. Beraz, aipamen berezia hau, sari hau, BKL-erentzat da. Saria jasotzen, Jose Maria Arrospide presidentea eta Iraia Perez jokalari eta entrenatzailea. Arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrak eman udalari, ekintza antolatzagatik, eskerra baita epaimaiari, guri sari hau emateagatik, ondoren zoriondu saritu guztiak, eta azkenik eskaera txiki bat egingo nizuke bai kirol taldei eta baita kirolari guztioi, eta gero ikusleire bai. Aber denon arten, emakumeen kirola bultzatzen dugun, jarraitzen dugun lan hontan eta lortzen dugun goi mailara iristea. Eta zaletuei esan, guteko bildurik gabe emakumeen kirola ikustea, merezi duta, besterik ez. Eskerrik asko, izan ondo eta zaindu. Urteko kirol sarietara pasako gara jarraian, aurtengo aipamenen ondotik, urteko kirol sariak tokatzen dira. Erakunde babesleari saria, kirol jardunaldiari saria, gizonezko kirolari edo taldeari saria eta emakumezko kirolari edo taldeari saria. Erakunde babeslearekin hasiko gara. Saria ematen Iker Zurutuza Igartza Igeriketa elkarteko lehendakaria izango da, eta nola ez, kirolean babesleak oso garrantzitsuak dira, ezinbestekoak. Partaide eta administrazioaren diru laguntzak ez dira nahikoa eta ondorioz kirolaren sustapenean entitate babesleen partaidetza guztiz beharrezkoa da. Babesleak funtsezkoak dira elkartek beraien jarduerak burutzeko. Sari honen bitartez, eskerrona adierazi nahi diogu Beasainen igeriketa alorreko kirola jarduerak bultzatzen eta babesten jarraitzen duen entitate honi.
Saria jasotzen txindoki tailer mekanikoetako ordezkaria Mikel López. Eskerrik asko. Gu bezain beste meziko duenik egongo die baita, baina, bueno, eskartzen da olako aipamain berezie, eta, bueno, sí que me gustaría también poner en valor, más allá de lo que nosotros humildemente hacemos, es el esfuerzo que durante años padres y sobre todo Iker Zurutuza pues, ha hecho por ese equipo, que es el verdadero mérito y que yo creo que el premio sobre todo, o por lo menos para ellos también es. Eskerrik asko, gabonak eta ondo pasatu eta urte berri on. Kirol jardunaldiaren saria, evento deportivo, premio al mejor evento deportivo. Saria emango du Jesus Mari Kortaberria Malik, Arrastaka Mendi Elkarteko lehendakariak. Emakumezkoen txirrindularitzaren festa izan genuen Beasainen aurten. Ia 500 emakume txirrindularien partaidetzarekin gainera, 500. Ikuskizun aparta, maila gorena, antolakuntza bikaina, zabalpena, elkarlanaren eredu, denetik gauza honak besterik ez ziren entzun, ekitaldiaren ondotik. Goi mailako kirol jardunaldiaren antolakuntza borobila emakumezkoen txirrindularitza sustatu eta gainera igartza saria sortu izanagatik hauexei aipamen hau. Kirol jardunaldiaren saria, Loinaz txirrindulari elkartea, txirrindularitzako emakumezkoen Espainiako kopa antolatzeagatik. Saria jasotzen Víctor Martínez presidentea. Arratsaldeon. Dar las gracias al Ayuntamiento y a todos los colaboradores, incluidos los socios, porque entre ellos hacemos todas estas pruebas de esta categoría, en la cual estamos todos muy contentos. Eskerrik asko denoi. Gizonezko kirolariari edo kirol taldeari saria da urrengoa, eta saria intza lekuona errubiko jokalari Beasaindarra 2018 urtean kirol sarietan protagonista izan genuenak emango du. Errubiko jokalari gaztea eta internazionala Madrilgo Alcobendas taldean jokatzen du gaur egun. Anpo Ordiziako Arrobian hazitakoa eta Inglaterrako Auckland Collegeen ibilitakoa. Talentu handiko atzelaria, jokalari gogorra, bidean sorbaldako 2 ebakuntza gaindituta gainera. 20 urte zazpiko Europako errugbi txapelketa irabazi du aurten Espainiako selekzioarekin.
Bueno, gauzak dauden bezala, gutako norbaiti tokatu behar zitzaion eta Xavier Martin konfinatuta dago. Gaur goizean egin duen iritsi, Beasaina iritsi eta egin duen proba batean positibo eman du, eta etxean dago. Baina uste dut, mezu bat bidali digula eta ia ba ikusteko gai garen, posible bada. Gaur ezin naizela Igartza Jauregin sari jasotzen, goizen antigeno test baten positibo eman dut, eta orduan hemen txena lobelan aldea ezinik eta eskerrik asko da nahi horregatik ikan, ilusio asko ez ziren sari, baina ezingo de jaso, eta orduan arreba jungo da jasotzea, klaro, nahi ez dut egin ditzen, eta eskerrik asko. Bueno, batxalo bero bat anerentzat. Ane? Bueno, Xabik hitz egin du, beraz, aneri ez diogu, ez dugu behartuko bera. Bueno, emakumezkoa, gizonezkoa banatu dugu, emakumezkoaren txanda orain. Saria, Xabir Aldanondo, aurtengo kirol sarien ohorezko beste saridunak emango du. Eta kasu honetan, gure protagonista, txirrindularitza eskolan, jolas moduan hasi omentzen. Gaur egun, kadete mailan, astean, 6 egunetan entrenatzen du, ordu eta erdi edo 2 orduko saioekin. Asteburuan, karrerarik ez badu berriz, 2 ordu eta erdi edo 3 orduko entrenamentuak egiten ditu. Aurten errepideko Gipuzkoako txapeldun eta pistako Euskadiko txapeldun bilakatu da bera. Karrantzako lasterketan ere, helmugan eskuak altxatu zituen garaipenaren seinale. Sariaren irabazlea, Oneka Sánchez. Atxaldeon, lehenik eta behin, eskerrak eman dizkizuet. Egia esan 2021 urte hau oso poliki izan da, oso borobila izan da bai lortutako emaitzagatik, eta bai txirrindularitzak baita eskaini izkiten esperientzi zoragarrigatik. Eta batez ere eskerrak eman dizkizuet atzetik indako lan guzti hau, sari txonekin baloratzagatik. Eskerrik asko. Sari nagusiaren aurretik, sari postumo bat banatu behar dugu aurten. Sari nagusia badakizue, hemen saritu ditugunen artetik aukeratua izan dela, baina ez dakigu sobre batean dago idatzita. Baina horren aurretik, sari postumoa eman nahi dugu. Sari hori, ese premio, ese galardón póstumo, lo entregará José María Martín Nicasio.
2020ko apirilaren 11an berri latza jaso genuen Roberto Turrientes Turri joan zitzaigun. Iaz ez genuen kirol sarien ekitaldirik ospatu eta epaimaiak erabaki du aurten berari sari hori eskaintzea. Beasain Kirol Elkarteko jokalari eta kapitaina izana, 83-84 denboraldi hartan lehen taldera iritsi zen Nikasio entrenatzailearen eskutik. Eta hortik aurrera urteak eman zituen bere bihotzeko taldeko jokalari eta kapitain gisa. Ondoren, Zumarekin eta lagun artean futbol zazpian emaitza eta gozatu ikaragarriak eskaini zizkigun. Herrian oso ezaguna eta maitatua izan dugu. Ala baitzen, ala baita eta ala izanen da. Turrirentzat agur eta ahore. Sari hori jasotzen izango dira Beñat eta Ane seme-alabak. Bueno, atxalde ondan hoi, mi esker danai etortzegatik. Lehen da bizioa eskerrak ematea Beasaingo udalai sari honegatik. Bueno, egi esan nera aita oso keritu ezan Beasainen, oso pertsona zan, eta bueno, egi esan angoran danataz oso arrengoa, familia guztien partez eskerrak ematea dana hola akoratzatio onera itataz, eta baita Beasain Kirol Elkartei eskerrak ematea baintzien omenaldi politi horregatik, jarri zien, Loinaz Foltzeraien jarri zien plaka polit horregatik, eta bueno, familia guzti asko eskertze izeu danoi, eta bueno, angoran dana oso arro egongo danataz. Mila esker. Bueno, eta orain bai jakin behar dugula, orain arte ez genekiena zein saritu guztietatik, urteko sarituetatik, zein aukeratua izan den sari nagusitzat. 2021ko sari nagusitzat. Beasain Kirol sarien epaimaiak herritarrek proposatutako hautagaiak aztertu, aipamen bereziak izendatu eta urteko sariak eman ondoren, aho batez erabaki du zein den 2021ko sari nagusia. Erabakiaren berri emango digu Elena Ruizek Beasaingo udaleko herritarrak batzordeko buruak eta kirol zinegotziak. Txirrindularitzako emakumeen Espainiako kopa. Loinaz Txirrindulari Elkarteak antolatutako txapelketa Espainiako kopa, beraz, Victor, Txirrindulari Elkarteko ordezkariak zatozte sari nagusia jasotzera. Es el premio principal. Desde luego me van a matar a mí esta gente aquí hablando ahora. Bueno, agradecer otra vez a todos, al ayuntamiento, a todos los que hayan votado este premio para la sociedad. Y nada más, agradecer a todos. Estamos todos contentos porque como hacemos lo que nos gusta, pues estamos aquí de esta manera. Muchas gracias. Eskerrik asko.
Eta ja gala honen azken txanpan gaude, ja sari guztiak aipatuta, erakutsita, orain behar bada momentu historiko batera pasako gara, gu behintzatala ikusten dugu, ze 14.000 biztanleko herri batentzat, eta duain dela 30 urte, gutxiago, Beasainek biztanle gutxiago izango zituen, 3 olimpiadetan edo joku olimpiakoetan jarraian beasaindar bat bertan izatea, gure ustez meritu handiko gauza bat da. Kirolari olimpikoen saria azken finean, aurten Japonian olimpiar jokoak izan ditugu, hau da, urte olimpiarra izan da, aurten izan behartzena, baina udalak egoki ikusi du ohorezko Beasain sari berezia ematea urte askotan goi mailako kirolean nabarmendu eta olimpiadetan parte hartu duten gure herriko kirolariei. Hauen ibilbidea aintzat hartu ere, jende aurrean esker ona eman nahi diegu. Oizkanpoko goresmen saria da hau, kirolari olimpikoen sari berezia. Aparteko maila, sarituen mailak adierazten digu zein den ohorezko saria eskuratzearen aparteko meritua. Aurtengo ohorezko saria kirolean maila olimpikoa lortu duten herritarrei dagokie. Kirolari eredugarriak ere, kirolean eredugarri izan diren elite mailako kirolariak aukeratu ditugu. Hauen balio, sineste eta portaerak jarraituz denok ikasten dugulako. Eta eredugarri diren neurrian, hauen irudiak jendeak kirolean parte hartzera bultzatzen laguntzen du. Eredu positiboak behar ditugu eta Beasainen baditugu 3 eredu olimpiko. Igerilari olimpikoa, igeriketa, hau ere kirol olimpikoa zalantzarik gabe, garai guztietako igerileri euskalduna handiena behar bada guretzako. Bere izena kirol munduan aldarrikatua eta saritua izan da. 10 urte zituela hasi zen igeriketan, orain ohikoa dena baino beranduxeago. Eskolarteko olimpiadetan txapeldun geratu zen, igeriketa gustokoa zuen eta burubelarri murgildu zen kirolean alde batera utziz, musika, gitarra, txistua, pianoa eta horrelakoak, ez? Gipuzkoako txapeldun, ondoren Euskadiko txapeldun, uretan ordu asko. Egunero 12 kilometro igerian, 4 ordu igerilekuan eta beste ordu bete gimnasioan. Krol, beso, bizkar, naiz, tximeleta. Hala estilo guztiak menperatzen zituen. Batipat tximeleta. Eta horren barne bereziki 200 metroko lehiaketa. Igerilari osatuenari ematen zaion saria ere eskuratu zuen. Michael Cross Albatros handiaren garaikide. Espainiako errekorrak, urrezko dominak, nazioarteko sariak, 1984an Los Angeleseko Olimpiar Jokoetan 100 eta 200 metroko tximeleta igeriketan eta 100 metroko estiloan parte hartu zuen. 200 metroko tximeletan lortutako marka Euskadiko errekorra izan da 37 urtez. Bere izena Harri Garmendia. Ohorezko kirolsari hauek ematen, Leire Artola, Beasaingo udaleko alkatea.
Arratsaldeon edo gabon denoi, eskerrik asko Beasaingo udalei. Eta, bueno, erdera seguiuken, errezago eritzen zait. Hoy he estado pensando que tengo una madre de Tolosa, un padre de Zaldivia y yo soy de Beasain. Tengo unos hijos que están ahí arriba, que son de Zarauz, un marido que es argentino y sigo siendo de Beasain. Tengo la cuadrilla que andan por aquí, que son de Tolosa. He nadado en el Ordizia, en el Tolosa, en el Montjuïc de Barcelona y la verdad es que siempre me he sentido beasaindarra. Y este premio, la verdad es que cuando me llamó John hace unas 3 semanas me hizo muchísima ilusión. Porque aunque haya vivido pocos años aquí, y de hecho ahora sigo viviendo fuera, siempre me he sentido beasaindarra y cada vez que me han preguntado de dónde soy, he dicho que soy de Beasain. Y este premio, la verdad, es que es, aparte de bonito, me hace muchísima ilusión. Así que muchísimas gracias. Igerilekutik errepidera goaz, txirrindulari olimpiko bat baitugu baita ere, hemen, beasaindarra. Aldi berean, esan digute ikasi zuela oinez eta bizikletan. Aurra zela hasi zen bizikletan eta oraindik bizikletan jarraitzen du beraz, badu meritua. Lehiatzen 13 urterekin hasi zen, infantil mailan. Berarentzako jolasa omen zen, baina hortik aurrera bizikletaren gainean ordu asko sartu zituen. Txirrinduan dagoeneko 300.000 kilometro baino gehiago egin ditu. 17 urterekin, egunero 3 ordu eskaintzen zizkion txirrinduari. Juveniletako lehen urtean pistako mundialean parte hartu zuen. 2. urtean errepidekoan. Bai erlojuaren aurka eta bai linean. Afizionatuetara saltoa eta beste 2 mundialetan parte hartu zuen. 1988ko Seulgo Olinpiar Jokoetan izan zen taldekako erlojupeko proban. Ondoren, profesional gisa, onenen artean 6 denboraldi egin zituen. Goraipatuz, amaitu zituen, 1980, 81 eta 82ko Italiako giroak eta 82ko Frantziako turra. Taldekide eta aurkarien artean garaikide izan zituen Miguel Indurain, Jalabert, Zule edo Marino Lejarreta. Xavier Aldanondo. Bueno, eskerrik asko denoi, atxaldeon, eta, bueno, ez errez, jendea odoitzea inbeste urte pasatak edo, betik ilusio egiten do, eta eskertu Beasaingo udalei, behar ematen dituen sari eta ekintza eta laguntza guzti hauekatio, eta seguro, horrelako laguntza jasotzen dugun elkarte guztiok, berri dode etorriko dira kirol olimpikok.
eta kirolari olimpikok esan nahi nuen. Los Angeles, 1984, 1988 Seul, eta orain urrengoa 82 tokatzen da, 1982 Bartzelona. Eta Olinpiar Jokoetan errege kirola edo baldin bada hori atletismoa da. Loinazpen ikastetxean saskibaloian pozik ibiltzen zen gure urrengo protagonista. 12 urterekin korrikan hasi zen ikastetxeko soin hezkuntzako irakasleak bultzatuta. Ondoren, Ordiziako Kirol Elkarteko kide izan zen, Josetxo Imazen eskutik. Hortik aurrera, 11 ordu sartu zituen atletismoko pistan, 800 metroko proban nabarmenduz. Atleta luchadora y sobre todo muy constante. Todo ello le resultó necesario para superar las lesiones que sufrió a lo largo de su exitosa carrera deportiva durante 15 años. Destacó en los 800 metros, siendo 7 veces campeona de España, 6 en pista cubierta de 1986 a 1995 y una al aire libre en 1993. Participó en 2 ocasiones en los Juegos del Mediterráneo y cumplió su sueño de participar en unas Olimpiadas, Barcelona 1992. 1982ko Bartzelonar Olinpiar Jokoetan 800 metrotan partaide izan genuen. Goi mailako kirolaria, atleta profesional izatera iritsitakoa. Gipuzkoako Atletismo Federazioko lehen emakume lehendakaria izan dugu orain gutxi arte, eta Espainiako Atletismo Federazioko emakumea eta atletismoa batzordeko presidentea 3 urtez. Gaur egun, Euskadiko Atletismo Federazioko zuzendaritzako kide dugu, emakumezko sailaren arduradun, teknikarien formakuntzaren sustatzaile eta baita Lasarteko Ostadar Atletismo Eskolako partaide. Amaia Andres Berakoetxea. Bueno, kaixo, arratsaldeon. Primero quisiera agradecer, como han hecho todos mis compañeros, a la Corporación Municipal, a la alcaldesa y a toda la ciudadanía de Beasain por este reconocimiento que para mí tiene una connotación especial, sobre todo por 2 motivos. Uno, porque hemos recordado Barcelona 92, que ya hace mucho tiempo, y bien como ha dicho también mi compañero Harry, para mí fue un orgullo, porque la gente me preguntaba en la Vía Olímpica a ver dónde era, yo decía que era de Beasain. Y bueno, pero Beasain, sí, de Beasain, ahí en Guipúzcoa. Y el segundo motivo es porque también, me lo ha quitado en el discurso,
Yo llevo mucho tiempo viviendo fuera. Me fui con 17 años a Madrid, a un centro de alto rendimiento, pero siempre he tenido claro cuál era mi casa, cuál era mi hogar, cuál era mi lugar en el mundo, y mi lugar en el mundo es Beasain. Y poco más, bueno, para los que están empezando o los que tienen o los que vienen, las siguientes generaciones, como bien habéis dicho en el vídeo de presentación, mirar, yo empecé corriendo en la Ikastola Loinazpi, en el patio del colegio, y yo tenía un sueño, era ser olímpica, y a veces los sueños se cumplen. Eskerrik asko de Droí, y muchas gracias a mi familia también, que están todos por aquí. Eskerrik asko. Yo creo que merece la pena, tenemos 3 olímpicos y yo creo que esa foto puede ser histórica, es histórica. Beraz, mesedez, Xabi, Arri, etorri zaitezte, zue hiruon arteko argazki hori ikusi nahi dugu eta. Bueno, eta ja, sin moveros, ez mugitu, ze ja bukatu dugu. Beti amaitzen dugu familiko argazkiarekin, beraz, eskatuko dizuedana da, orain bai maskarakin beharko du izan, danok saritu guztiak etorri zaitezte familiako argazkia hemen ateratzera, urtengo saritu guztiak, bai? Eta horren ondotik agurtuko dugu ja 2021ko Beasain Kirol Sarien galau. Beraz, mesedez, zatozte saritu guztiak, kokatu zaitezte hemen eskenategian, eta besterik gabe, bueno, honekin agurtuko gara, mila esker hemen gaur bildu zareten guztioi, eta jarrai dezagula kirola egiten, antolatzen, gozatzen elkarren laguntzaz. Eta hobetzen, Beasainen izen eta lan ona eta beasaindartasuna handik eta hemendik zabaltzen. Urte berriak ekar dezala berarekin onena, eta guztioi gabon ona pasa, urte berri hon eta batez ere kirolon. Eskerrik asko!